Zeladorea gara 200 profesional baino gehiago, ospitale osoan gabiltzanak. Uniforme grisarekin eta zentroko toki guztietan zuekin lan egiten dugunak. Erizaintza zuzendaritzaren menpe gaude. Gure eguneroko arretaren erdigunean pazienteak, zenideak eta abar daudelako. Eta horrela gure taldea zainketan barnean integratzen delako. Esan bezala, gure taldeak eboluzio bat izan du, eta errealitate sozial eta sanitarioen zeregin berriak integratu dira, eta alde batera utzi da 1971ko dekretua. Orain erizaintza taldean integratua gaude, eta sanitarioekin lanean. Esango nuke, ospitaleko zirkulazio aparatua garela. Pazienteak mugitu, aldatu, altxatu, etzan, lagundu eta informatzen ditugu. Haiekin tratatzen dugu larrialdietan, zainketa intentsiboetan, bizkorketan, rehabilitazioan, ebakuntza gelan eta abar. Animalitegian lan egiten dugu, pazienteak probak osagarrietara eramaten ditugu, zerun eskaerak eta biltegikoak prestatzen ditugu, dosi bakarrak banatzen ditugu eta unitate altzariak, bolanteak, gutunak eta abar luze bat eramaten ditugu, dakizuten bezala. Esan bezala, leku askotan gaude. Astean zehar, zeladore batek jasotzen ditu abisuak, eta beste zerbitzu batzuk unitateetatik bideratzen dira. Baina txanda bakoitzean beti dago arduradun bat. Egunero, 24 orduz gaude lokalizaturik. Gipuzkoa edo Amara eraikinetan, solairuko zeladoreak bideratzen dute lokalizazioa, eta Ama Urren eraikinean, pediatriako larrialdi zerbitzuaren bidez lokalizatzen gaituzte. Gure telefono guztiak intraneten dauzkazue, telefono direktorioan. Urte pila bat nabil zeladore lanetan. Denbora luze honetan aldaketak ikusi ditut Osakidetzan eta gure eguneroko lanean. Eta aipagarri iruditzen zait gure lanbide errealitate sozialara egokitu dela. Emakumeak ere zeladore lanetan hasi direlako. Ibilbide historiko maskulinoa alde batera utzi dugu eta denbora berrietara egokitu gara. Beraz, orain gizon eta emakumez osatutako lantaldea gara. Eta gizartearen zerbitzuetara lan egiten dugu, uneko behar sanitario errealetara egokituz. Amaitzeko, mesedez, eskatu nahi diot dagokionari gure lantalde profesionalaren kualifikazioa, erdi mailako gradu ospetsuak, gero eta behar handiago dagoelako lanbide heziketa hainbeste baloratzen den Euskal Herri honetan. Kolektibo honi gaitasun tekniko arautu batzuk ezarri behar zaizkio, gure helburua diren pertsonen onurarako. Bukatzeko esaldi bat, hau da, zaintzatik zainketara. Eskerrik asko.